Aurrera! Aurrera! Gezarri mesedez, nahi duzu lekuetan. Elena, zuretzat ere dago lekua, Zuek erakutsi. Eta koilara bat eta dalontxi batzuk. Limuzko krema egiteko zer behar duzuen badakizue. Orain postre hau prestatzeko era azalduko dizuegu. Zabalik begiak erne belarria. Azteko limoiak uretan garbitu behar dituzue. Hauek zuek etorri hau
Ez ipini hor, ipini ordenagailu hori. Zuen gustoko izatea espero du. Seguru. Zer, nesko premian egiten den ikasten zuen? Bai. Zerbait galduko zuen? Bai. Bai. Pero egiten dugu zuen, bakidolarekin eta bakidolarekin. Bai. Zikaritzatu asko, behitu zuman gura dugu. Norbaitek nahi du galdetu, gehiago. A ber. Bai, da zuen txartero jamango dizuago arratsaldean, bale? A la tarde. Txau. Gastatzeko aukera izango dugu, baina gustuko badugu, igual gero buruz ez ditugu goratzen osagaiak eta jaso dezakegu, ez dugu katu batean, jaso dezakegu errezeta nola bai? Bai? Idatzika daukazue ordenagailuz hartzeko eta eramateko txan egiteko? Bai. Mila esker, orduan, opari bikoitza. Arratsaldean. Mila esker. Zerbait esan nahi diezue? Ez dugu ezen esateko? Zertxorai zoguru baietz. Gonbidatuko baituzte gero. Zer esango diegu? Zerrek aldatzen duzu hori errezeta. Nola lortu duten, notik lortu duten, David? Liburu bat. Egite partidu bat janariko. Errezeten liburu esan nahi dezu lotu. Bueno, eskertuko diegu? Bai? A ber, ekaini zerbait esan nahi du. Ari, ekaini, ez esan duzu. Eta, nondik atera duzue liburu hori? Noren azten liburua? Euskerakoa. Klaseko liburu bat? Laugarren mailan igual izatu duzue. Laugarren mailara igartzen zaretenean, igual egin dezakezu. Eskertu egingo diegu? Bai! Bueno, ez dugu... Ez izan nahi duela esan gauzo bat. Nola zakatu duzu? Atera, goiara, batidola... Etxetik ekarri ditu. Dana. Bueno, gogura... Eta pizpilitak ekarri ditu nekane bere... Erosi ditu. Olirena ekarri dugu etxetik. Oso, no? Eta txan
asko. Eskerrik asko.